Vodafone Bizkaia 2018 saria. Bizkaia sortzailea proiektu saria. 2 urtean baino ez, Sofiet Boala marka ezkontsu dotoretasunaren sinonimo bihurtu da mundu osoan. Hauek dira ibilbide arrakastatsu honen atzean dauden izenak. Sofia, arima sortzailea, eta Saioa, enpresaren giharra. Produktua, emazte gai eta gonbidatuentzako goi jostintzako soinekoak gaurko merkatuko eskaintzatik bereizten da. Bilbo eta Madrilgo 2 atelierretatik indartsu sartu dira geldirik zegoen sektorean. Eta merkataritza zein estilo ikuspegi berria ematen ari zaizkio emakume eredu berri bat hartuta bere sormen unibertsuaren ardatz. Nosotras diseñamos para una novia que huye de ser una novia típica y tradicional. No quiere ser una novia princesa, sino que quiere ser una novia más elegante, más chic y un poco más sobria. Beren hortasuna Milan eta Bartzelonako azok handietan antzematen da jada. Bertako ohorezko kide bihurtu dituzte. Diseinu lerroen purutasunak, silueta minimalistek eta eragin arkitektonikoek fintasunarekin bat egiten dute, kalitate handiko eunen patroiak egiteko eta mozteko garaian. Emaitza, dotoretasun eta sofistikazio handiko soinekoak, oso femeninoak eta lauak. Xehetasunekiko harreta, komunikazio zein nazioartekotze estrategien kudeaketan Saioak ematen duen urrats bakoitzean ere adierazten da. Hasieratik argi genuen nazioartera zabaldu nahi genuela. Aurreikuspenen arabera laster salmenten 70% nazioarterakoa izango da. Horretarako Asiako merkatuan sendotu nahi dugu. Proiektu honek 5 emakumez osatutako taldea du bidelagun. Beren eskuek Sofiarekin bat egiten dute eta elkarrekin bezero bakoitzaren nahiak interpretatu eta nortasun ikurrei eusten dizkiete. Gaur egun, Espainiako saltokiez gain, Italia, Suitza, Japonia, Estatu Batuak eta Singapurren ere daude. Eta beti ere, nazioarteko prentsaren eta celebrity xarmagarrienen aintzatespenaren eskutik.